ez dut uste faktore bakar bat da honik esplikatzen duna, ez? Dago inan bilakaera eta gaur egun egoera, baina batzu badaude azpimarratu baina, eta nire ez nahi baiar ontako, Eta igual horrek mateon lasetuzunak aipatuta. Badago bat, nik aipatuko nuke, kualifikazioa, ezagutzaren garrantzia, hori mantzen importantzia, eta ez da kasualidadea, ba, lehen hau zarrera nahi patu da bezala, bergara egotu duen historia, ezagutzaren inguruan, ikerketaren inguruan, formakuntzaren inguruan, unibertsitatea, eta bar, Oñatin unibertsitatea egon da ez orain, aspaldianik ez, eta hainbat mendetan zehar, arrazatuko esperientzia gaz, elementu barik uste desagun nukena da, kualifikazioari mantzaion garrantzian. Beste desagun nuke, beste hainbat lertutan, baina hemen enpresa asko sustraituta daude. Eta horra zimarretuko nintzen kooperatiba da. Zein da guetzat dintzen garrantzitsua, alde batetik enpresa berria sortzeko baitasun edukitzea. Eta gure gizarte ere gaurre amatean nahi baldin behu da. Ungizate maila altu batekin, errenta maila altu bat, eta gaina ondo banatua, horrek eskatzen duna da, enpresa tipo konkretu bat. Eta enpresa horre behar duna da, balio erantzi handia sortu, lehiakortasunari garrantzi handia eman, eta beraz, sorkuntzari garrantzi eman. Eta gero, ba, behar dian neurriak implementatu, sortzen den hori, alik eta ba, egokien banatu alizateko gizartean. Behar dian bezalako politika publiko egokiak bideratu, eta helburu garbiak eta nabarmenak jarri. Nik uste hor, ba, alde batetik aipatu dena da, espezializazioa. Nik uste guztian ezinezkoa dela izan lider, ezinezkoa da, eta gaina gure dimentsioa oso txikia, eta dimentsioak eta garrantzi gehiago. Kaberaz horrek eramate gaituna da, apostu kongrutazioaz batzuen inguruan, artikulatzea ez enpresa mundua bakarrik, baizik eta enpresa mundua elikatu behar duen inguruko sistema guzti hori, ez? Ikerketa zentrua, hezkuntza zentrua, gizarteko programak ba, laguntzeko eta bileratzeko, ez? Eh? Nik uste, espezializazioa elementu importante badala, eta gero baita aipatu dianak, ez? Eh? Internazionalizazioa eta mundu mailan ibiltzeko gaitasuna, kualifikazioa, ez? Eh? Eta balio erantzi handia dokan produktu eta zerbitzu eta arun, ba, enpresak bideratzen, ez? Eh? Nik aian ego lepatuko nuke eta horik izarko denboran zer nola bilakatzen du, baina da kokapenarena, ez? Eh? Eskualdea ez da, eskualde nola esan nuen ez metropolitano bat, ez da hiri handi bat kokapena. Eta ikusten duguna da, norabide nabarmena dela ba, gaur egunean hirien garrantzia. Eh? Eta herri txiki edo ertainen ba, kaltetan. Eta hor komunikabidea trampa badira, komunikabide bat zietura hona baldin mozkezu hiritara joateko bi norabidetan dira. Ez bakarrik etortzeko, baita ere gueltatzeko. Orduan, ba, hor ikusi beharko da. Dago gaina, nahiko gertu dago bai, bai Bilbotik, bai Donostitik, bai Gasteiztik, ez izango nuke erdigunean dagola. Eta segurazki baita neurri batean da nola irudikatzen dugun lurraldea, eh? Lurraldea irudikatzen dugun herri txiki pilatuta, ba, ba irudi bada, eta beste bada, ba, gune guztia, lurralde guztia, hiri handi bat, hiri distribuitu handi bat bezala ikustea. Eh?